Kaixo lagunok, baztanlarrek arro egoteko moduko gauza asko dituzte. Baina baiara honen historian, bada kapitulo ilun bat ere. Agoten, bazterketa. Herri honek, eraikin ikusgarria ditu. Ohiturei kementsu utzi die, eta izen handiko semeak eman ditu. Agotekin zerrikusi zuzena izan nuen bat aipatuko dizuet. Pedro de Ursua. Herri honetan, etxe ederak non nahi. Guztio dute baztango armarria ateburuan. Arizkunek hainbat auzo ditu. Hemengo hau, Bosate auzoa da. Eta hemengo etxeak ez dute armarririk. Baekitzu zergatik, etxe hauetan agoteak bizi zirelako. Agotek baztertutako jendetaldea osatzen zuten. Celebrakeri asko esan izan da agotei buruz. Belarri gingilik ez zutela, ahotik atxa botatzen zutela, hori dela eta gizartetik bereizi egin zituzten. Hainbat mendetan zehar baztertuta egon ziren. Adituak ez dira ados jartzen agoten jatorria erabakitzelako orduan. Batzuen ustez, iesi zebiltzan bizigodoak ziren. Beste batzuentzat, legen ardunak ziren. Guztirako iritzi daude. Agoteak ezin ziren edonon bizi. Auzo honetan bizitzera derrigortu zituzten. Pedro de Ursuarentzat, etxe honetako jaunarentzat egiten zuten lan. Ezin zioten ez edozen lan heldu, eskulangintzan aritu ziren agote gehienak. Hori dela eta primerako arginak eta zurginak egon dira hemen. Bazterketa oso gogorra izan zen. Elizak ere, baztertu egin zituen. Garai gogorraiek aspaliko kontua dira. Hala ere, baztanek tradizioari loturik jarraitzen du. Kaikuak dira horren adibide. Kaikuak zertarako balio dute? Kaikuak lebiz-lebizikoa. Behia ditzi, eta gero biharrena ez nio hozi. Eta nola egiten dira kaikuak? Kaikuak egiten dira urkiekin, normalian urkiekin. Urko puskatetik atut, eta forma ban, eta barna ustut, berri bat egun utzi sekatzea, eta berriz hasi. Baztani buruz kontatu dizueguna interesgarria iruditu bazaitzue, etorri bertara. Asko dago ikusteko, baztan lurralde misteriotsua da, agoten itzalak sorginduta dagoela ematen. Hurrengo atalean, beste norabaitera joango gara. Gustu baduzue, elkarrekin joango gara. Agur!